Vulpek. Momentu honetan niretzako oso talde interesantea da, oso musikari karismatikoak, katxondo batzuk, divertigarriak eta oso musikari onak. Asko dauz, baina gogoratzen dut Nevermind. Nirvanako Nevermind. Badakit topikazo bat dela, baina hori entzun neban akortanaz lehenengoz gauez, itxiosten lagun batek zinta bat, Goldman baten, nik asko entzuten neban musika gauez, oian. Naiz eta ama asarratzen zen, nik 13-14 urteuken nebazan da. Ostia, benetan altzatu nintzen oetik, esan eban, ze hostia da hau. Nevermind, Nirvana, espresioa, tio. Indarra, espresioa. Wedding Song da Abisai Cohenen abesti bat, Abisai Cohen da kontrabajista israeli bat, eta deskubritu neban abesti hori pelikula frantses baten. Holan humorezko pelikula, erdipurdiko pelikula, baina pelikula horretako banda sonora Abisai Cohenek egin eban, eta Wedding Song abestiagaz flipatu neban. Da 11 bider 8 konpasean, oso konpas arraroa, instrumento hinduak eta flipantea. Ni asko fiketan az letretan gainera. Beitu, asko gustatzen da bertako musikari bat, Satiro. Eta beitu, letra asko esan alko neuzen bereak, baina esango titulo bat, eta da El fin del mundo y yo con estos pelos. Genial. Beyoncé. Power, aldakak, indarra, jarrera. Beyoncé. Nina siglo XXI, streamingen bitartez. Egia da, bere unean, nire etxean asko entzun da viniloa. Nire aitak diskotekoan pap bate zeukan eta vinilo pilo bateko guz, eta gare baten asko entzuten zen. Baina, benetan esan behar badutzut, streaming puro iduro. Ez naiz izango bateri originala, Bilboko kafe antzokia. Batez bezango zut, espazio konkretu bat baino, ze leku mota, ez da? Gorrotu ditut, festivalak eta estadioak. Holango makroespazioak gorrotu ditut. Eta hortik aurrera ja da, depende ze estilo ikustera noan, baldin banoa ikustera, ez dakit, Jorge Drexler, eskatzen dudana da, jesarrita egon, adi egon, espazio hon baten, eta ikusia bortxubet detaileak eta gauza danak. Eta aldiz, baldin banoa, lehendakariz muertos ikustera, jode, nahi dut espazio bat, ez dakite, irekiagoa, zutunik, osatzeko, barre egitekoa. Espazioaren arabera eta taldearen arabera. Hor joan behar naz, nire gaztarora. Ni konstiente naz, lehenengo kontzertua gozatu nebana, izan zen eskizu. Nik neukazan 12 urte, 80 pikoan. Izan zen karnabalak, Zornotzako, nire herriko, ni Amorebit atxanokoana, Zornotzako kiroldegian izan zen. Eta jo, okurridu jatan, ekin eban idea brillante bat, eta izan zen, aurreko partera joatea. Karo, garai honetan ja aurreko partean ez da egoten holan jaleo handirik, baina 80. hamarkadan egoten ziren kriston hostiak. Eta ni sartu nintzen horra barrure eta gogoratzen dut kontzertu hori magikoa. Hartu neuzen pilo bat hostia, baina atera nintzen kontzertu horretatik, jo, era bat, ja gizonduta esango dugu. Bai, noski, Michael Jackson bat flipatu neban nik disko negaz. Gainera, akortanaz, Gabonetan inor ez da mosoratzen, baina nik neban mosoratu Michael Jacksonen estilo horrekin. Eta horrela joan nintzen Gabonetan, ¿qué te parece? Familia Baskarira. Lian Laabazen izen bereko diskoa. Lian Laabaz da artista eta bere azkenengo diskoa Lian Laabaz ditzen da. Da tipa bat, pilo bat gustatzen zaidana. Egiten du musika beltz marabilloso hori, soula eman hasten du, popa ere, soul, musika baltz hori asko maite duena eta berak egiten du bikain.